Aurtengo inauteritan ere, txirimiritarrok musika eta dantzaz blai eginda ibiliko gera. Lagunok, barrenak ere neurrian busti, eta hori bai, ondo pasagabe. Hemen gehiago gaur ere urteroko legez, inauteri bezpera edo inauteri aurreko kaldero jai egun honetan. Eta urtero bezala, erraldo eta Buruondin konparsagin batea ibiliko gehiago izen zehar, Amarterritatik aurrea alde zaharren zehar. Gero badakit hor Aizorratzek ere aurten inauteritako umen jaialdia baduela, eta haiekin bat egingo dugu eguerdi partean, eta Leidor aldera abiatuko garela uste dut. Nire ustez, Tolosako erraldoiak eta Buruondik ezinbestekoak dira. Ez bakarrik inoterietan, nire ustez asteburu guztitan atara behar ziren Tolosara, Alaitzeko kaleak, gainera ikusten badugu umen zaletasuna nolakoa den bai etzalai. A ber, hau parraldoia! Oso ondo! Haupa burua hondik! Venga, ondo pasa! Aurtengo inauteritan ere, txirimiritarrok musika eta dantzaz blai eginda ibiliko gera. Lagunok, barrenak ere neurrian busti, eta hori bai, ondo pasagabe.